Zu eskolako formatzailea, Ainara, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta eskarrik asko etortzeagatik, Bai. Zu eskola Ordizian dago. Bai. Eta horre eskola asko ematen dituzue. Bai. Formazio kontu asko ematen dituzue. Eta tunelen kontu honek egia esan, apuro piti ematen du, ez? Bai. Nola jokatu behar da, horlakoetan? Zurik ez baldin badago, evakuazio da egin beharko genduke lehenengo gauza. Aukera desberdina dauzkagu, larrialditako, emergentzitako irteera baldin badago, ara jo beharko genduke eta alden azkarren tuneletik jun. Ez baldin badauka, kasuntan bezala, oso motxa da baldin bada tunela edo danarakoa, irteera motxena dagoen tokira abiatu beharko genduke. Bat bira deitu, noski, hori lehen da biziko gauza, bai ala bai, eta bai hartzaentzak, bai babes zibilak edo bai zuhiltzaileak agertu ezkeo, behaien jarraipena jarraitu eta jarraibidea jarraitu. Nola, kotxea bertan utzi eta ospa edo? Posible baldin bada kotxea alde batea utzi, gero larritaldeko eta zerbitzuak, tokia izan dezaten barruraino iristeko. Askotan gertatzen bai da bomberoak o zuhiltzaileak sartzen nahi dutela, eta tokirik ez izatea, o ambulantzik, edo istripua baino, norbait larri baldin badago kotxe barrun, ezin iriste hori. Beraz, alden neurrian, tunel barruan, istripu bat gertatzen bada, egin behar duguna da, autoa bazterrera eraman. Eta guk ospa. Hori da. Ja, bidea garbitzi behintzat. Txalekoa jantzi, noski. Bai, txalekoa bai. Ja. Bai, eta alden askarren handendik alden. Hor kontua gainera, tuneletik tunelera aldea dago, tunela motxa izan edo luzea izan, ez? Normatiba bai dagoela 500 metrotik gorako tuneletan. Eta 2006tik aurrera egin diren tuneletan. Esate bateako hemen argi eta garbi Gipuzkoan AP bat. Maltzagatik Gasteizea dijoazten tunel guztiek, normatiba berria jarraitzen dute, eta asko ze gauza gehiago dauzkate, A8ko kontutan izan da. Ze gehiago daukate? Esate bako, kamara daude barrun, bat baino gehiago. Larrialdi irteerak daude, toki askotan. Bai estintoreak eta mangerak, bieak, ur hartun ekipatuak, metro bakoitzetik bestea. Eta seinalizazioare aldatu egiten da. Askotan ikusi dugu denok X bat edo fletxa bat ola bera egin, jakiteko erabili dezakegun edo ez, eta seinalizazioa kanpon ere, oain normatiba berrik dioenez, seinale bat daukagu tunel kanpon, esaten digula, SOS postu hori telefonoz deitu alizateko, edo mangerak, estintoreak eta nun kokatuko dauden, eta irteera, larrialdi irteerak, nun kokatu dauden tunelan zehar. 200 metrora, 400, 300, 100, eta informazio asko baten dugu, kanpokaldetik zer daukagun barruan. Eta tunel horiek monitorizatuta daude, alegia kamerak eta baude, baina norbait badago begira? Bai. Gipuzkoan behintzat, azkenengotan AP bateko, kontrol zentua. Alegia, tunel berri gehienetan hori badago, eta, baina A8 autobideko tunel hauek motxak dira. Asko motxak dira, hoi da. Eta oso zarrak dira, ez? Eta oso zarrak dira, hoi da. Horren, ez daukate zetan normatiba hori jarraitu behar, hoi da. Tira, baltzen egiten guztia, bai? Ez. Ze, tunelen kontu honek atentzioa eman digu, atzo gertau zelako, eta tunelaren barruan, gertau zen, ez da oso normala izango ere gasoila egotea lurrean, ez? Ez. Horregatik, bat bira deitzea da, beti errepideetan zerbait arraro aurkitzen baldin badugu, seguru nago etzala lehengoa gainetik pasatzen zena, orduan, zerbait ikusten baldin badugu errepidean, kami bati karga erori zaiola, isuri bat dagoela, odan alakoa, bat bira deituta behaiek, behalduko duten horbait, bai bidegi odan adalakotik, edo bai protekzio zibiletik, edo odan alakotik hori garbitzea, horik errepidetik kentzera. Askotan, kamiek jauz egiten zaie karga, edo odan alakoa. Horire arrisku izan daiteke, edo txakur bat tunel baten barruan. Nik ikusi dut, eta pasain naiz, baina horrengoak igual ez digusten. Kontu zibili gara dago. Tunela satorzulo bat izan liteke, eta tunela zemaetan handiagoa, ze Euskal Herriko tuneletan ez dauzkagu tunel oso luzeak. Bai, Gipuzkoan daude pare bat 2 kilometro eta 300,
AP baten, eta bestea 3 kilometro eta piku ere autobide berdinean. AP baten. Baina oso segurazko edade pitima daukazuenok, gogoan izango zu, ez dira imeste urte, Montblanceko tunelean gertatu zen istripu izugarri hura, ez? Edo hor imaginetan ikusten dan hori. Zein ari gara ikusten imaginetan? Hori Nafarroko tunel bat da, eta hor istripu bat sortzen da, kotxe baten, ez da inor gelditzen, 3 minututan kotxeak sartu eta sartu tunelea, eta kristonkea sortzen da, ke hori ateatzeko arazoak ere daude, ventilazio sistema ere jarrita dago, baina ez da beti gomendagarria jartzea, orduan kontu zibili behar da. Eta kasu horretan, Nafarroko kasu honetan zer egin beharko genuken? Gu gidaria baldin bagara eta autoa geratu bazaigu? Istripua baino lehen sortatu baldin bagea, eta sorte baldin badukegu istripua baino lehen, lehen esan deguna, kotxea alde bate utzi, eta baina hemen jendeak egin duena da pasa, ez? Hori da, aurrea jarraitu, ket barruan sartu, eta ke horiek arnasten ari gea, pasatzen gainera. Ez daukagu ikusteko aukerarik, eta gainera ke hori arnasten ari gea, eta ke hori ez da ona. Karbono monoksidoa eta beste gaz batzuk bertan daude. Beraz, kontu zibili behar da, eta lehen esaten nuena, ez, Montblanceko irudi haiek, ez? 11 kilometroko tunel batean. 89an. Eta handikan hasi ziren normatiba bat idazten. Beti bezala, ez? Zerbait egitatu arte ez dago ezer idatzeta, eta hortik aurrera normatiba bat idazten da. Bai Europa mailan, eta bai kasuntan Euskal Herria mailan, Espainia mailan, eta Bizkaia mailan ere beste badago askoz. Bizkaian zorrotzagoa da? Bai, zorrotzagoa simulakro aldetik. Azkenean simulakroak egin behar dira, normatibak esaten du 4 urtetik behintzat, suhiltzaileak hori da. Eta suhiltzaileen zera, eta... Hori da. Ja. De la Maza, ikasi dugu zerbait, Eta ez da gutxi, baina egia da beti gertatu behar diela horrelakoak, ez dakit ikasteko, eta ere ez dakit asko ikasiko dugun, Tira, atzokoak balio behar digu ikasteko, ez? Atzo gertatutakoak eta... Baina ikusten, Nafarroan zerbait gertatu eta alde batetik bestera. Ja. Urtean zer, hau da, atzoko kasuan nahiko aipagarria da eta nahiko esanguratxoa, baina urtean zehar gertatzen dira beste... Bueno, ez dakite, justo gurpilen bat pintxatu edo... Seguru nago baietz, ez daukat datuik, baina seguru nago baietz. Azkenean larriak direnean... Oso grabea da, baina zerbait eozein fallo gertatu daiteke tunelen baten eta... Zuek tuneletara, ziztu bizian sartzen zarete edo gauzu ohitura... Ni bildurre sartzen naiz tuneletan. Mantxotzekoa. Tunel luzeo jebetan behintzat, nik esaten dut, hemen zerbait gertatu ezkio momentu honetan, zer egingo genuke edo nora jo behar dut, eta askotan geuk ere informazio hori ez dugu, tunel luzeo jetan, zeat imotzetan erten inbiardezu batetik edo bestetik, baina batzutan zuluak eta ikusten ditut, baina ez dakit nikan zer dagoen eskailera hon batzuk edo beste telefono hon bat, edo ez dakit zer dagoenan. Orduan, beti bildurrez izaten naiz tunel luzeo jetan behintzat, Azkenean hori, larrialde irteerak ondo seinalizatuta baldin badaude, ez daukegu zalantzaik euki behar. Etxe baten bezala, eraikin baten bezala, edo enpresa baten bezala. Berde kolorikoa dira, eta badakigu norantza jun, eta alden azkarren irteerara. Baina ez bakarrik tuneletan astiro. Ez. Ni behintzat beti joaten naz nahiko astiro, behar bada batzuentzako kaltegarra izango da, atzetik datorren entzako, baina bueno, harineketan joatea zaitez gustatzen. Azortzian, oain dela ez dakizan bat urte, baina aldatu zituzten seinaleak. Tuneletan sartzeko egunera jetxi behar da, bai ala bai. Nork egiten duen da, nork ez. Eta lan jendeak aurreratu egiten du tuneletan, ene hori ez zaite... Osa, tunelean ez daukazu margenik, zerbait gertatu ezkeo? Ezkeo pareta. Bai. Bai, hor ez dago... Paretea bestea jungo balitz bakarri, bai, baina bata bestean atzetik. Besta, mengo azortziko tunel, mengo atzen ditut hain areitioko tunelak gai bez. Hor hartzenik eta ez dago, oso estua da. Bielago tunela akorratzen nintzen, hori da beste tunel zera bat, eta garai honetan gainera eskiatzera eta jende asko joaten delako. Horrek klaustrofobia deixente, ematen du, ni aspaldian. Luzea delako eta... Aldapan, hori da, bai. Ventilazio oso eskaxarekin, ikustet.
Esan. Ez, normatibak dioela gaur egun lehen Montblanc gertatu zenea izan zan zeudela zuloak bezala, bai, babesteko. Itzeukatenak irtearearek kalera. Baina gaur egun normatiba zehar aldatu da, eta irteera guztiek nun baitera dijoazte, ez dijoazte zulo batera. Baizik eta bai beste tunelera, edo errepidera, kalera, edo danala. Ondo pentsauta daude. Hori da. Ba, zu eskolako formatzailea, Ainara Uriuen, benetan. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko.